Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez be, gure gonbidatu guztiak eurek direlako Eusko ikaskuntzari azur mamina edo estrukturea emoten deutzienak. Eta badakizu hilabete hasikeretan eta hilabete amaieretan, zapatuetan onaxe etorten garela. Gaur ez da gitxiago izango. Eta Bizkaiko Uriburuan zehar ibiliko gara. Horretarako denboran bidaiatuko dugu eta esate baterako 19. mendea aitatu. Txakolina hartuko dugu aintzat, baina ez hori bakarrik. Eta gaur gure gonbidatua zelan ez betiko moduan berezia da. Magisteritza eskolan, Unibertsitate mailan Gasteizen da irakasle. Zientzia sozialen didaktika arloan egiten dau lan eta gaur geure gonbidatua da. Ze bere bidez egindako ikerketa hori da, uinen bidez zeuan ganatuko duguna. Olga Macías, ondo etorri, egunon zelan zagoz, Olga? Kaixo, egunon. Ondo. Ondo? Zabiar. Bueno, gaur gai berezi bat eta nahiko ez ezaguna da. Ezagutuko duguna zuk egindako ikerketak edo landutako gaiak ezagutu nahi ditugu. Eta horretarako, esaten izan dugu atarian, apur bat denporan atzera egin behar dugula, ez da? 19. mendera abiatu behar garela eta horrez gainera Bilbon eta Bilbo inguruetan kokatu. Bilbo industria eta fidantza gune garrantzitsu zan sasoian kokatuko dugu gaia. Garapen ekonomikoa, hazkundea populazioan, gizartean aldaketak, identitate finkatzeak. Garai horretako Bilbo zelangoa dan esango dugu hasteko Olga, gero gaian sakontzeko. Bueno, azteko, esan behar dugu, Bilbo nahiko txiki izan zen hartan, bakarri zegoen, 7 kale, Santzia eta San Franciscoko auzoa. Osa, handik aurrera ez zegoen, ez ebez. Ediztuko, Abando, batez ere hauek ziren, aurre elizak ziren. Ez ziren, Bilboko auzo bat gaur bezala, ezta? Eta, kontetan etzeko da, hazkunde ekonomikoarekin batera, klase sozial berriak sortu ziren. Eta, hortxe, hauki dizakegu, alde batetik burgesia, erdimilakoak, eta batez ere, langileak. Eta noski, askoa zen, batez ere, modu berri bat, hori, aizia pasatzeko. Eta honekin lotuta dago, orain bertan tratatuko dugun lagaia. Hori da, txakolin lekuak, txakolin gileak, txakolina, hori eta gehiago. Olga, baina zu, ezakit magisteritzan egiten dozu lan, zure lanbidea, hori da, zelan egin zenduan ikerketa hau edo, zelan heldu zara zu gai honetara? Nik hasi nintzen, tesea, garapen ekonomikoari buruz egin duen. Eta trenbiden eta garapen ekonomikoari buruz. Eta hasi nintzen aztertzen, gertatu zen, batez ere, inbertsorekin. Eta hasi nintzen, nola hasi zen burgesia bere aizia pasatzen, eta hasi nintzen lakurtzen, nola haiek hasi ziren batez ere joten, txakolinetara. Eta txakolinak zer ziren, ez da? Eta hasi nintzen ja, gai horretaz haitzen, eta, handi sortu zen lantxo hau. Bai, tesiaren bitartez orduan, oso ondo, bai. Eta txakolinak, esan duzu, zer diren, edo hortik hasi zala aporba zure kuriosidadea, edo zure ikerketa, horretarako erdigunetik periferiara joan behar dugu, ez da? Horregoten ziren txakolinak? Bai, unartako periferia, Bilboko periferia izan zen adibidez, Albia,
Deustu, Gaur egun erdigunea bebadana, ez da? Bai, Santo Domingo, honetako Bilboko periferia hau izan zen. Imaginezazu zer izan zen, dena zegoen baserriz beteta, baina ez zegoen, gaur egunean alako jakuntza edo, eta normala Bilbokoek oso gustoko zeukaten, hori, batez ere jaiegunetan, Bilbotik kanpora joatea, eta lekurik aproposena izan zen, justu, hori, Txakoinetara joatea. Bueno, Txakoinak azken finean baserriak ziren. Eta, horren konparaketa izan daiteke, hori, Gipuzkoan sortutako garagardotegi, estilo bat. Ez, garagardotegi. Zagardotegiak. Hori, zagardotegiak, bai. Hori da. Honen pareko hau izan ditzateke. Gipuzkoako hori, zagardotegiak. Eta, bai. Dinot, honek orduan horre egoten ziren, ez da baserri itxura eukiela dinozu. Bai. Ez que hori, eredua bera da. Zu mankina zazo gaur egunean, zagardotegian, hortxe bera, egiten dute hori zagardoa, eta daztaten dute, saltzen dute, bai? Eta honekin batera, jan batzuk prestatzen dituzte, jendea jateko. Eta une hartan, Txakoinekin gauza beragetatu zen. Normalean, hango baserritan, maztiak edo, zizkate maztiak, eta oparrak edo, eta, dena dela mazti hauek bereziak ziren. Mota bereziak. Zarekik oso garratzak ziren, bai. Bakiokoak honen kima edo, asko gozoagoak dirako. Eta horrezegatik bakioko txakolina asko espreziatuaga dagoela. Oso ez dira ingarratza, oso gozoagoa dela. Bai. Eta hori, baserri guztietan zegoen, hori mazti bat, parra bat, eta bertokoek hori, ardua egiz, txakolina. Txakolina azken finean da urteko ardoa, bai? Eta, baserritarrakoek egin zuten hori txakolina, eta hasi ziren saltzen, eta, azitaia saltzen, gero, hasi ziren leku berean, hori, jan emuten, eta hola hasi zen, eta gero honekin batera, hori, aizea pasatzeko, erromeriak, egun osoan goizetik, nik ezak eskai arte, gau arte, erromeria eta ziren sartuta. Topaleku ziren, beraz, edo alkargune, ez da? Bai. Ez que hori, desberdintzekoa da, ziren Bilbon baita, tarbenarekin batera, txakolinak egon ziren, baina espreziki, txakolina ziren leku bat, nune txakolina sartzen zuten, eta aldi berean, zegoen platea hundirik eskaintza hundik hori jateko, baina, bintza jana, kalitatean lekoa zen. Bai. Eta txakolin asko egoten zen? Ez dakigu, hori zehatmetxek ez da posible jakitea. Suposatzen da, normalean baserri guztietan zatzen dutela. Baina ezke gero, honekin lotuta dago, txakolina ere, esaten dute txakolina ardoa edo, nera Bizkaiko ardoa. Eta normalean, beti, batez ere Busturiatik eta Bakiotik Bilbora ekatzen zuten kupel txikitan, baina ez tabernetan zatzeko basik eta etxetan, Bizkaitxo, Bilboko etxetan edateko. Bai? Eta, pesiatuena izan zen elkalterrietakoa. Eta, ojo, de gaio ditzen ziotela zen, oso ia beltza zen. Gorri, baina ez, nahiko betza. Baina gatatzen dena normalean, kaltarrietako indaian noek erosten zuten, haiek edateko. Baina txakolin izan zen, une hartan ez egoen beste arda horik hori edateko, txakolina baino. Eta gainera, Herriosan oraindik, bordele sistema hori, Burdeosetik ekarritako sistema hori, kupeletan, kriantza ardua hori eskuratzeko, oraindik ez egon fikatuta, unartzen ez egon fikatuta. Eta, bakarri edatzen zen, urteko ardoa edo. Eta, izan zen eguneroko ardoa. Eta, txakolin izan zen, Bizkaian, normalean, edaten zuten ardoa. Era, kontutantzeko da, une hartan, askoz kaltegarria izan zen, uda edatea, kutsagatik, gaitasun batzuk kutsatzeagatik, ardoa baino.
Horregatik, alako oitura bete goda, mosto edateko, edo garagardoa, zagardoa, eta hori, baserri guztietan hori beti ikusten da, jendea beti da, hori zagardoaten, edo, eta zagatik, baina unartako ura, ez egoen, ona edo, edateko. Bai, ulertzen dut. Eta, esaten esan duzu hori etxeetan bebanatzen zala, ez da? Txakolinetan egoten zan dastatzeko edo edateko edo erosteko, baina gero etxerik etxe bebai. Bai. Eta gainera, ezke hori da, zanguneko edai izan zen, bai, jateko, afatzeko, eta ezke zegoen besterik. Bueno, garagardoa, kontutan esekoa da, garagardoa hasi zen, honen, garagardoetaren kontsumoa edo, honez hasi zen, justu, 20. mendearen hasieran edo, nahiko berandu, bai, eta hasi ziren hemen diruko inguretan, hasi ziren alako altegiak egiten edo, baina handik aurre, hau sortu baino lehen, txakolina izan zen hemengo edaria. Begira. Eta txakolinagaz batera ze jateko dastatzeko aukera egoan, makailaua hori seguro. Hori bai, baina ez da tortilla, makailo tortillaekin hori normalean Gipuzkoan. Baina hemen normalean legatzarekin, legatza saltsan, baina aipatzen dute legatza saltsan ilarrekin eta esparaguekin, baina nik ez dut uste saltsa berdezera, zen ez dute esaten perejilarekin, eta saltsa berdezateko parajila behar duzu, besterik ez dago. Hori da. Eta, legatza frijitua, baina hemen Bilbon esaten dugu albardada. Baina ezke guk txartola betxen dugu txau, zen albardada berez, da, esaten da, oian sartu, gauza bat egosteko, eta pizkanaka, hori da? Denbaren poderioz, egosten da. Baina guk, zuk ez dute baduzu albardar, arrautzara irina, ez da? Hori da, baina hori, hemen Bilbon, baina hori zendatu dugu, aldatu dugu zena. Eta beti erokotan zaten dugu errogoza, baina hori da, irina, eta gero arautza eta kito, eta hori, txakolina dateko, posible zen, hori, bakaiau, patatekin batxutan, patata goziokin, eta gero hori lebatza hori frijitua, txaltzan, eta gero bat, noizbainka edo, garesteagoa delako, arkumea. Oso preziatu izan zen arkumea. Oso preziatua, bai. Bai. Baina gero hasi zen aroko itura gaitzen. Bai. Eta, gero ja, 20. mendean hasieratik hasi ziren ja, nik ez dakiz zenbat bakaiau mota jaten, baina zen batean, txakolinetan eskaini zuten jana nahiko normala izan zen ona, baina honen eskaintza ez egoen handi, ez egen beste mundukoa edo. Esaten izan daztezu, pilpil terminoa be ondo ez dugula erabilten, ez? Ez. Barra egiten abiruzen, horretaz, aditoko zondo dakit. Adibidez, Lapitze jaunak, behiluetan, beti aipatzen zuen, eta hemengo meduztuko emakume batek ere, hori da magisteretzako irakasle baten amak. Lapitze jaunak eta emakume honek esaten zuten, pilpil, gaur egunean, pilpil izena da bakala, pilpil edo. Hori esaten dugunean da, saltza trabatuta, diatuta edo agetzen denean, bai? Guk hasi gara lapikoa hori mugitzen. Pazientzia, purka. Badakizu nuni datorre, esaten dut hori marinelak egon ziren itxasuntxetan hori egon da, eta bapatean agetu zen arrantza, eta ara, dena guzti hautsita, eta ara, arrantza hartzera, arrainak atxar joaten ziren, eta zukaldera etxugi, eta saltza oioa hori, eta batuta zegoen, eta handik... Movimentuarekin. Bai, eta handik sortu zen, eta hori bakalau ligado, edo, esaten dute bakalau ligado. Baina, une hartan, 19. mendean, edo, bakalau pilpilean, izan zen bakalau olian sartuta, eta trabatu barik, saltza trabatu barik, eta olioa filpile egiten, egosten. Apurka. Bai,
Horregatik, ez du zer ikusirik. Osa, gaur egunean baita nik ez dakiz egin non sortu zen hori, aldatu dugu izena, eta hori, bakola pilpil, hori da, osa, guztia badakizu zein den. Bai. Kantak be badago zonen inguruan, ez da? Bai, nik aurkitu nuen bata, baina hori erdera, dago nik oso pentsuen euskera eta gado batea. Baina ez gainera, oso desgarria da, aurkitu dudan... Lasai, papel pilo bat egaz etorri da, Olga, ez oso ikusten baina apunteta guzti. Bai, gainera nozten da, euskera eta, euskera eta erdera. Eta gainera hori, alako itxuranik, oso zabala, zabali zegoen batez ere etxantzetan edo, bai hori, nik ez dakite alako, eta hori farri egiteko kutsua hori emateko beti hasi ziren erdaz ez egiten, baina morfologia edo euskal morfologia berba batzuk tartekatu bai, era como mía nire baduzu zango dizut hori zein dena bestia, a ver, los bilbainitos en el verano txakoli gorri suelen beber, bajo la parra merluza frita, macallao, salsa suelen comer. Ez que menetan farregitekoa. Baina ere adibide bat da. Eta gainera, imaginazio hori zen, beste gauza bat da, badakizu nora izendatu zuten bilbotarrei. Bueno, hori tximboak, hori betikoa da. Tximboak badakizu hartako txikitsua ziren, eta, desagetu ziren, eta, baina gero ere txakolineroak. Kanpokoak, batez ere Bilbotik kanpokoak bizkaitarrek edo izendatu zuten bilbotarrei txakolineroak. Horregatik, ailako joera dutelako, argi egoan. Txakolinerateko. Begira. Horre beliko ziren kantuan, edaten. Azkenean, zala, biziteko era bat edo, estilo bat, ez da? Bai, a ber, kontutan etxekoa da, hori bibliotek etxeko, batez ere jaietan edo niretatzen da, domuka guztietan eta jaietan. Osa, Eliza Katolikoak hori antaratuko jaiek. Eta plana zein izan zen. Altzatu, gozaldu, mesetara joan, hori derrigorrezkoa, bai? Mesetara, irten bezain laster, edo etxera joan, arropa aldatzera, edo, txakolinetara joatea. Goizez hasi ziren txakolina edaten, zenbat gauza amarretako demeketakoa hori atzen, eta gero erromeriarekin, atabalekin, txistuekin, imagina esazu. Eta gero holan, eguerde, hori jan arte, jan, bapo jan, eta gero berrido, azkai hartu arte, berrido erromerietan sartuta. Orduan, eski izan zen, egun osan, festetan sartuta, jaietan sartuta. Oso sustraituta, ez da? Bai, dena dela, eta gainera, niretzak garrantzitsuna da, nola, gizarte berria sortu zen, gizarekin batera sortu zen gizartea, eta batez ere alako, suposatzen da, dirudun berriak edo, nola, alde batera, gordetzen zituzten alako oiturak edo ez zituzten moldatu edo zeren oitura hori aizia pasatzeko oitura berria sortu ziren, hori ondartxara joateko, alako gauzak, baina batez ere hori, izan zen lotura bat, antropologo batek esango duke oitura, nik ez dakit lotura tabiko bat edo, baina alako oiturak gordetzea, niretzat, miresgarria, baina gustatzen zaitea, alako joera edo. Bai, interesgarria da ganera. Eta gitxi ezagutzen dana. Niko hatzen dut, hemen diztun, zegoenan, txikitan, justu duztokoen parantzan, Elizaren alboan, zegoen txakolin bat. Baina zarra, eta gauratzen dut, honen alboan, eta ezke hori, txakolin guztietan, zegoen parra bat, hori baserrik ginenetan, baina izan zen. Eta gogoratzen duzu? Bai, eta gainera ezki izan zen, nahiko zaharra, ezen bendako baserria, baina oso txikia nintzen, nik ez dakizen bat, 5 urte edo, bai. Memoria ona. Bai. Bueno, eta zer dakizu Moskorti ez? Hainbat egongo ziren? Ui. Ez que getatzen konta, jakin egin gura dugu. Ez, badakizu zer getatzen den,
bueno, eta aldaketa sozialekin batera, ohitura sozialak ere hasi ziren aldatzen. Eta jakien prezioak ere hasi ziren jaisten. Honekin batera, alkoholaren, ardoaren prezio ere hasi zen jaisten. Eta gertatzen zen ere, jendea hasi zen diru gehiago irabazten. Eta eguneroko poteo, azken zinean, txakolineroak ziren, gaur egunean txikiteroen, hartako edo geroan agertu ziren txikiteroen aintzindariak. Bai. Eta, bazagoen dirurik, ia egunero, ia ez, baina, astero behin, ardua edateko, eta, ia egunero edaten zuen ardua, baina bakizu, alako edan txikitsu bat, goizez eta beste bat, gauez ez da zer gertatzen. Txarrena da, alako ohitura nik ez dakite, gaixotasun akatze denean, bai? Eta, azken finean zeretatzen zen, kriston izurrite soziala sortu zen, eta hori da nik esan da, udalatxekoek esan zuten, Bilboko udalatxekoek esaten zuten, alkoholismoagatik, kriston izurrite soziala sortu zen, eta behitu, hasi ziren, nik ez dakizen bat aragoak legeztatzen, jendea ez mozkortzeko, eta, hori agian partituko da, baina, esateko penagarria da. Goizean, udalatxekoak karritiak hartu zituzten, eta hasi ziren Bilboko kaletatik joaten, eta mozkorteak hori karritietan sartuta, eta Larrinaga kartzelaraino eraman zuten. Nik egizan barrekin dut, baina ez da txistea. Baina, ezke imaginaz, hori, ikutuk ikusten bat duzu mozkorti bat edo bi, agian ez da izango ditzatek hain beragarria, baina hau igatek, dena dela, alako aragoak, osatzeko, bestatzeko, honek esan nahi du, arazoa, larria zen. Prentsan behar agertzen zen hau, behin gehiagotan, eta gainera agertu zen, gazeteo, el noticiero bilbainon, egunkari hartan agertu zen gazetia. Eta han agertu zen, nik ez dakit, baina berri nahiko txiki-txikitxoak. Eta gaur nik ez dakit zenbat, mozkortiak izendatzeko beodo hitza erabizuten, bai? Eta gaur egunean nik ez dakit zenbat beodo eraman zuten Larrinaga kartzelara. Eta hori izan zen eguneroko berri bat. Eguneroko titularra. Orduan egoera imaginatu benke, zeren besteko larritasunekoa zen. Azkenean. Eta esaten izan dago hasieran oso ezaguna zala Bilboko tradizio hau, ezta? Edo Bilboko gune batutako tradizio hau. Inguruetan be ezaguna zala, ezta? Txakolinarena? Bai. Gainera eske hori zuk egiten baduzu Bilboko adituekin haiek esango dute. Haie txikitan beti etxean hori entzun da dute. Hori txakolintara joatea. Getatzen dena hogeigarren mendearen nik ez dakite bigarren hamarkadan edo hasi ziren Bilbon garagardotegiak ezatzen batez ere diuztun edo. Eta honekin batera hasi ziren aldaketak sortzen. Eta nik batzen dut txikitan gurasoekin joan ginen Bilboko garagardotegira. Ara joaten ginen. Eta hori, eta gainera, konturatzeko da eskaintzaren, janaren eskaintza asko zabalagoa zen. Txakolinekin konparatuz. Txakolinak izan ziren azken finean, ez dakit nola saldu, une baten islada edo, eta angeroia aldaketak oso zaraekin batera, gauzak ez ziren aldatzen. Eta, nik azkena izan zen, nik albatutzakoa, deuztukoa. Eta gero bazegoen beste bat, Santo Domingon, Santo Domingotik Bilbo Salbira etortzeko bidean, hortxe bazegoen bat. Baina gero ez dakit nizeretatu zen. Hori bentsat entzun da. Begira. Eta itxi dugu zezertin tontzian, apurka denborea amaituz doa, nok esango leuken,
Harin pasatzen da hemen denporea. Beste zer aipatu gurako zaunke, zeo zer itxi dugu tintontzian? Ez. Apartekorik? Ez, hori, bakarrik aipatxakoa, txakolina edaria, ardua edo, hori, gaur egunean ere, adoko tradizioa mantentzen da. Bai. Eta batez ere, bakion, busturian, eta hau izan dira betiko ekoizleak edo. Eta batez ere, busturian, iaia erlijio bat da, eta goza bera gatatzen da bakion. Bai. Aitak badu etzean parra bat, baditu parra batzuk, eta hori bakiotik ekarri ziote. Eta, beti, azken urtean ez zuen egin, baina azken hori urtetan beti txakolina egin du urte. Eta, zelangoa da ona? Ez zait gustatzen, egazatiko. Niri bez, ni bategaz gainera jaban abilei parra balduta. Ez da ingarratza. Nik beste bat txakolina estatu dut, eta nintzate, nik ez dakit, ez zait gustatzen. Aitarena gozagoa dira. Eta, nazten dut, de badut hortik nik ez dakit moskatel, masti bat edo, eta nik ez dut nazketa bat egin duela, nik ez dakit, baina, jendeari gustatzen zaio. Orduan aurrera. Orduan behitu, badako itura jorindik mantentzen dira. Bai, oso ondo gaur asko ikasi dugu, Olga, zeurekin, beraz eskerrik asko beste behin Bizkaia irratian egote gaitik. Zuei. Eta, zer orain oporrak datoz ez? Bai, eta gura dugu, egia esateko. Atxeden apur bat hartzeko, azta? Bai, baina berez beste gozetan sartu da gara, azketa bukatu ondoren, eta hori zuzenketa bukatu ondoren, beste gozetan gara. Irakasleen kontuak. Bai, betikoa, bai. Oso ondo, Olga Macías, eskerrik asko. Zuei, mi eske. Eta gaur, amaitzeko, kanta bat. Getzaria daukago, sarria gurtua, bateko ondartzata, besteko portua, edari bat badute, etxean sortua, azken urtetan indar galanta hartua, txakolina, Getariko erregina. Txakolinak hartu du elkanon puestua, askorekin baitauka harreman estua, maite dugu beraien doai berezkua, parileko araia eta txakolin freskua, txakolina, Getariko erregina. Mendialdea dauka mastigantzia, eta gaurko bodegetan zer elegantzia, beregan urbiltzeko sortzen du ontzia, ez da beti erreza neurri jartzia, txakolina, Getariko erregina. Txakolina txotxetik tramposua noski, seigarren tragorako kantuta besti, hankaz hartu genuen zapata eta guzti, freskatzen
txakolina, Getariko erregina. Jendea festarako zegoen jarria, bakoitzak azezuen ere garria. Urtean batekoa ez da mingarria, gora Getarilla eta txakolin berria. Txakolina, txakolina,